Guk Eguzkibegi ikastolako ikasleak gara. DBH-leko ikasleak gara. Eta 8 autoentzako parking bat egin dugu. Ordenagailuko programa editor programadorearekin programa bat sortu dugu. Eta Picase 18 plakara deskargatu dugu. LED berdeak autoentzako tokia dagoela adierazten du. Gorriak aldiz, lekurik ez dagoela edo barrera iesten ari dela adierazten du. Txirrinak barrera zabalik dagoela adierazten du. Horrela funtzionatzen du gure proiektua. Lehenengo ibilbide amaiera pultsatzean barrera igo egiten da. Ondoren, kotxeak beste ibilbide amaiera bat sakatzen du. Eta barrera jaitsi egingo da. Hau, 8 aldiz gertatutakoan parkina bete egingo da. Ikusten denez, argigorria piztu da, eta ibilbide amaierek ez dute funtzionatzen. Honek, parkina bete dela esan nahi du.